Kaixo, gaur azalduko dugu QR kodeekin nola egin hainbat jarduera eskolarako. Mobilarekin irakurtzen dira QR kodeak, mobilean eduki behar dugu aplikazio bat QR-ak irakurtzeko, eta hainbat informazio lortuko dugu gure mobilean, gure mugikorrean. Programa asko daude QR-ak sortzeko, baina bat nahiko simplea dena hartu du nik QR. Alde batetik, zer egin daiteke? Hainbat jarduera egin genezazke. Gaur egun museoetan kuadro baten ondoan edo lan baten ondoan QR-a daukagu, eta honek mobilerekin, mugikorrarekin irakurtzean informazio ematen digute, adibidez kasu honetan soinu moduan. Guk egin genezake erakusketa bat antolatu eta ikasleak sortu dezatela erakusketa hortan agertzen diren gauzen informazioa ikustera joaten denak informazio gehiago eduki dezan. Jokuak ere egin genezake, altxorraren bila, egin genezake galderak sortuz eta hurrengo pausora eramaten gaituenak, pixkanan taldeka altxorra lortu arte, adibidez. Edo gure kaleetan hainbat edo eraikin edo hainbat plaza edo ibilbide bat gure auzoan sortu genezake, gure auzoko hainbat zenbait elementuren informazioa sortuz ikasleak, QR-a sortu eta hor jarri eta jendeak irakurri dezake sortu duten informazioa. Nola egiten da? Oso erresa da. Egin beharko genuke, hemen daukagu zerekin sortu daiteken QR-a, gehien erabili dezakeguna da enlaze edo URL-arekin. Zergatik, guk edozein Drive-eko dokumentutan edukiko dugulako edozein elementu sartu dezakegu Drive-en, irudiak, testoak, aurkezpenak, PDF artxiboak, eta hoien URL-a lortu genezake, audioak ere, bideoak ere, eta hau erabiliko genuke gehien. Dena den aplikazionek badauka, gu nahi badugu, irudi bat ona igo, eta hor daukagula, ez gure Drive-en, hor dagoela, aplikazio hontan dagoela, QR-a lortu daiteke. Eman diogu igo egingo genuke, eta gero sortu QR-a. Testoare egin daiteke, begiratu hemen idatzi daiteke edozein testu, azalpen bat, eta testu honen QR-a sortuko da, eta mugikorrean QR-a hori irakurtzean, gertuko zaigu guk hemen idatzi dugu. Gu bakarrik egingo dugu enlazearena. Adibidez, pentsatu nahi duala helbide hontara joatea QR-a sortuko dudan QR-a irakurtzerakoan. Hemen itxatziko dut, generar, eta hemen daukat. Gero nahi baduzue politago egiteko kolorea aldatu daiteke, nahi duzuen bezala. Edo beste modu bateko egiteko, edo hori ja zuen kontura. Eta egingo genuke, behin sortu ondoren, honek eramango nau, martxoak 3ko webgunera. Zer egingo dut? Deskargatu, eta hau azken batean irudi bada. Eta hau txartatu nezake dokumentu batean nahi duzuen bezala. Eta gero
paper batean inprimatu eta nonbait jarri. Eta hau irakurtzerakoan, mugikorreko aplikazio horrekin, joango gineke webgunera. Nahi izan ez gero, audio gida bat ere, edo podcast bat, batera lotu genezake. Pentsatu daukagula, Driven, daukagu guk grabatu dugun, azalpen batzuk, podcast bat. Zer egingo dugu? Lehenengo gauza, hau partekatu behar dugu, edo nork entzuteko. Partekatu, ongo diotoni, eta esteka duen edo nork. Listo. Kopiatu esteka, joango naiz hona, eta hemen itxatxiko dut esteka. Eta badaukat, jarriko dut beltzean, badaukat QR-a. Nik hau irakurritakoan, edo deskargatu ondoren paperean inprimatutakoa, mugikorrean entzungo dut Driven daukadan audio hori. Mugikorrean ireki dut aplikazioa, eta orain egin behar dudana da, QR-a hurbildu. Hau paperean egon daiteke, edo orainik pantailatik egingo dut. Irakurri du, eta helbide bat ateratzen zait. Hango diot helbideari, onartu, eta entzuten da audioa. Lehen deskargatu dudan martxoak 3ko QR-a irakurri ezkero, joango ginake, bateratzen zaigu beste helbide bat, eta hemen agertzen zaigu webgunea.